dakagun hemen, ando bainen nagotan erikazle berriak prest! Urduri daude, baina musika pixka batekin, fuera urduritasuna! Beira, fuera urduritasuna! Fuera, oso! Nere eskuinaldean? Markel. Eta nere eskerraldean? Lier. Haupa ekipo! Markel, zurekin hasiko naiz bai? Ingelesez egingo izut, galdera, honi bakit ingeles asko gustatzen zaizulata. How many months are there in year? A. 10. B. 12. C. 14. C and 40. C and 40, esan du gure Markelek. No is 14, is 12, amabi dira! Ai, abendu arte amagi. Lasai, zaila zen. Metro batek, 1 metr, zenbat zentimetro ditu? Metro batek. A, 10 zentimetro, B, 100 zentimetro, edo 100 centimeters, eta C, 1000 zentimetro, edo 1000 centimeters. B, 100. Ai, Lier, bai, osongi, fenomena. Ze planetari deitzen zaio planeta urdina? A. Lurrari, B. Celestobar, Andromika, Centauri, Crystal Blue planetari, eta C. Planet Hollywood jatetxeari. B. Gure Markelek esaten du planeta urdina, Celestobar, Andromika, Centauri, Crystal Blue dela. Ez! Ada, lurrari deitzen zaio planeta urdina. Ai, zergatik da garrantzitsua berotzea? Kirola egin aurretik. A. Gero hartuko duzun saldak ez erretzeko. B. Muskuluak aktibatzeko eta lesioak saiesteko. Edo C. Izerdiak usain gutxiago botatzeko. B. Gure Lierrek ez du momentu baten ere pentsatu. Bai, osongi Lier, fenomena. Stranger Things esaten badizut, zertaz hitz egiten ari naiz? Stranger Things. A. Telesail bat da. B. Pantxoa eta Peioren azken diskoaren izenburua da. Eta C. Maialen Arzaiusek idatzitako liburu bat. Bakizu zer den, Stranger, sekulentzun duzu? Bai, odon jakingo duzu fijo. C. Gure Markelek esaten du, Stranger Things, Maialen Arzaiusek idatzitako liburu bat dela. Dudak dituzu? Posible duzu aldatzera, usten dizut aldatzen. Aldatu egin nahi du. A. Bai, asmatu duzu, oso ongi. Dudak izan dituzu, baina azkenen oso ongi. Zure atean nagoni, aiantxon, ate onduan. A. Ate onduan, esperon. B. Ate onduan, hor konpon. C. Ate onduan, itxoiten Amazon. B. Ate onduan, hor konpon. Oso ongi, fenomeno. Oso ongi. Gauza bat esan nahi dizuet, oso ongi egin duzue. Oso ongi. Edozeinek ez du irabazten hau, jakintasunaren domina Markel, fenomeno. Eta zu ere bai. 0-tik 10 zenbat txalo, merezi? 10 igual gehiagira, bai, 10. Bai. 10, bai, gustora 10, venga, 10.